Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoaren erreinoa lurrean hasia deiten duen gizakiaren antzekoa da. Gizakia lo dago hauek, eta jaikitzen da goizean. Hasia ernetzen da eta hartzen doa, eta gizakiak ez daki nola. Bere ematen du lurrak uztan. Lehenengoa laskoa gero burua, eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, egitzaiara zaio hartua bai daude garia. Jaunak esana, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan, Jesuse parabola hortan zien. Zetako batek irlati izan eta hartzen badu, izan da larrolita emerezkia larrean ustizak aldutako reginga baten urtitu hartu. Eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta osoko egin dituzten zaketik. Oso zaitezten egin, aurkitu du galdu zitzaidan ardia, hararik esan. Poz handiago izango da zeruan, bihotz berritzen dut dekatari bakar baten handi, bihotz berritu beharrik ezuten arrabizan berritzen zitzuen handi baino. Jaunak esana, jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen aintza zuri jauna. Martondo eta nire izan amazkilaria. Zilean fruiturik ematen ez duen aiena. Zortz egiten dut, eta fruitu ematen dut guztiak igat. Fruitu gehiago eman bezan. Haudetzen igat eta nizuen gat. Aiena nezetzak ere fruiturik eman, martondoan ez badago. Eta zuek ere nire garen zazado dute. Jaunak esana. Oso izan. Ondasun ikurria zaren jainko jauna apalki eskatzen dizu. Etxarriko lurrak eta lanak emankorrak izan daitezen. Eta zure doin ezkozuta, zure gorezpenak beti arrezitzen. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ixiporiz guztina zaten gorna eta barritzen nahi, edoga baino zuriago, geldituko naz. Zaiko altaren eta altzemiaren eta Espiritu Santoaren benedikazioa, etximedi begolu gauzat, bere fruituetan, etxarriko famili guztietan. Amen. Ande Micael, ora pro nobis, Mater Purissima, ora pro nobis, Ande Micael, ora pro nobis, Mater Gastissima, ora pro nobis, Ande Micael, ora pro nobis, ora pro nobis.
familia batek bereari eusten dionean, mendez mende, belaunaldiz, horrek ematen dio nortasuna, identitatea. Eta horatzen gara, edozein gauzetan ere, uste dugu berarik, eraikuntza bat, edo eraikin bat, ezagik zer benetako mantendu dela, zer gauza ederra edo usatu da kultura bat, izugarrizko altxoa ditugu. Eta guk baditugu hemen, bi altxoa oso handi, gorde eta zaindu behar. Alde batetik, aingeruaren irudia. Aingeru honen irudia oso handi balio oso da. Bai guretzako, esaten ezake, sentimentalki, hemen aingeru susabaitu eta aspaldiko baita, baina baita ere, relikia bezala oso grandiotsu da, bertan dutelako Jesusen gurutzeko ezpaltxo bat. Jerusalendik, Nafarroko errege batek gurutza batera joan da ekarritakoa, martilezko kofetxo batean ekarri zuen, eta narbide inguru erantzi zion gure ingeruari ezpaltxo hori. Pentsa dezakegu horrek ere ulertzen ematen dugu, zer nolako historia dagoen aingeru honen atzean, irudioen atzean, dela 1000 urte, ekarri zituen zen, baina 300 urte beste Iruñako arrezpiku batek, Irigoien arrezpiku bat, bera bazkala bertakoa txikitandik, Santimen degozio ezagututakoa, eta berak ikusi zuen, katoliko Iruña, egurezkoa baita, barrunen dagoena, eta ikusi zuen arrisku bazikoela. Ja, desegiteko arriskuan, eta pentsatu zuen ezinbestekoa zela, halako berrikuntza bat egitea, etorkizunerako ikuspegi handi batekin. Eta hori oso politia da. Iragana oso importantea da, baina etorkizuna ere bai. Eta etorkizunerako sustraia eta oinarri eta zutabeak behar ditugu, baina aurrera segitzeko. Eta kapezko igorreko 300 urte, 18. Eukizuen halako ikuspegi sakonori eta berak erabaki zuen, oain gaurkoan envoltorio metaliko jartzea aingeruari. Horregatik, beste 300 urtez, segitu du eta gure intentzioa da, beste mende askotan, mundu eukatu baten bada, segitu bezala gure aingeruak. Baina, irudiaz, aparte ere, ibilbideak, rekorridoak izugarrizko balorea duke. Pentsatu gabeko, erdiagoan, zain, ditugu hemen eskautak, eskautu boi eta eskautu garra batzuk, gurekin duzkagu, zain denak etentzen euskaraz, denak ez batzuk gara zezu, edo eskatakera zezu esan dugu. Hoi gotua esaten dugu ibilbidea, el recorrido que hace este ángel es una especie de tradiciones que vienen de la Edad Media, en la que había distintas imágenes, distintas figuras que recorrían los pueblos, visitándolos, pidiendo protección. En aquella época el clima era algo esencial casi para la vida, que lloviese o que dejase de llover, o que fuese más frío o más calor, o lo que sea, era esencial. Pero también otro tipo de plagas, otro tipo de dificultades que había, se les pedía esa ayuda, la ayuda del cielo, porque al final los ángeles y los santos son intercesores, es Dios el que concede. Entonces se les pedía esta ayuda y había muchos recorridos. La inmensa mayoría de ellos se han perdido, ya no se hacen. Sin embargo, el de San Miguel de Aralar sigue vivo y sigue recorriendo cada año unos 300 pueblos de Navarra. Sobre todo desde la zona más noroccidental, que hasta Estella y luego hasta Pamplona, todo ese tercio de Navarra recorre cada año la imagen de San Miguel. Y sigue vivo el recorrido, y sigue, lo habéis oído, lo sabéis, junto a nosotros, Scout Boys y Scout Girls de CISUR, con nosotros, y es un tesoro. Ya tenemos como 2 tesoros, la imagen y el recorrido. Digamos, oso ditugu, eta hain zuzen ere, pentsatu dugu, esan dute, herri hauetan dagoen negozioa, eta gero emondu dira kapelikoak ere, Santiago domino batek, eta handek inbestu eta rekorrido eta eustea oso
gure herrietan jendeak parte hartzen duela, horretan ere, oso politera, herri askotan, jende kuadria politia kontatzen gerala Samigeli jarrera egiteko, eta hori da altxor handi bat mantendu behar duguna. Eta belauntan iztera hori zuen gazteak zaudete, eta zuen eutxi behar duzuen ondorengo erakutsi, esan nienek hemen segitzen urtero, etorriz eta goiko laguntza hori eskatuz. Bukatzeko, joan bat aipatu nahiko nuke, gure Samigelen irudia paratakoa beste irudien pixkoak ezberdinera. Tomatzen baldin bagera, egin dagoak, ezpata formigenua duke. Oso irudi hona da, italianoa, hori, eta susto ezpata zela duke bestetan ikusten. Ezpata odako xenak, beste zutu lantza bat, laban bat, holakoak eta beti armaren bat agertzen du Samigelen. Iruditatuz nola beste gaizkiaren kontrako, deambuaren kontrako burruka. Gureak ez dugu armarik erakusten. Beste zerbaitek askozaz ere boteretsuagoa erakusten dugu guru gainean. Gurutzea. Egia dago horrekin alantzen eta ezpada eta ez dira oso bakarra batek esan zuen dago izango zela tankeekin edo bombarderoak edo olakoekin ibiltzea Samigel, baina horiek, baina askozaz ere eraginkorragoa eta beseteragoa da erakusten dugu gurutzea. Gurutzea, erromatarren garaian, tortura instrumentu bat zen. Erromako imperioak, gaizkineak eta bere etxaiak zigortuz hiltzeko erabiltzen zuena. Guretzako, esan dezake, aurki elektrikoak edo urkamendu bat izango didatik bezala. Baientzako. Baina Jesusek bere bizia emanez gurutzean, bilakatu zuen tortura instrumentu bazena maitasun ezaugarri. Gaur egun gurutze bat ikusten dugularik, horrek ulertzen ematen dugu, hor Jesus kristau dutena maitasuna, elkartasuna, dana Samigelena da, hoxe adierazten dugu gurutzean. Eta hori da hainbien gure erakusten duguna. Este ángel nos enseña la cruz de Jesús, el signo de amor, de reconciliación, de que todos somos hermanos. Seamos de donde seamos, si viniesen ahora de otro continente, seríamos igual de hermanos en la cruz. Y si viniesen ahora una serie de marcianos en nuestra celebración de todo el planeta, serían igualmente hermanos porque todos estarían, digamos, hechos por Dios y bajo la sombra de la cruz que nos salva. Eskatzen dugu da, Samigeli bere mezu hori, bere esan nahi hori, gure bihotzean grabatuta eduki izan da.
Ogina hartu eta eskerrak emanez zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok dutatik aurreko gorputza da zuentzat emango dena. Akabatu berdin kariz, nik berriz eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok dutatik aurreko gorputza da itun berri eta betikoaren gola. Zuentzat eta askorentzat bekatioa markatzeko isuriko dena, egiztu erabun nire hori. Gogoan izan jauna zuko mundu guztian zerraudik dagoen zure izan. Eramazu maitasun mostara. Lorentzio kudeatzailearekin eta litz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxako berean joan diren gure zerideak eta itako guztiak. Anitzazu zeure aurperiaren artetan. Erruk izan izugu, amen, guk guztio betiko bizitzaren zilezagun. Jangoikoaren ama Maria duzuarekin, apostolu zuen santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizki izan diren santuekin, haiekin batean gure zaizagun, Jesukristo zure zelearen bitartez. Sore adesso,
zure espirituarekin. Zure zurekin. Egin Jauna, nahi zinot, nire etxean sartzeko, baina izan bat, eta zaitatu niz. Hartu begut